Paris Hirusei bost jantoki solidarioak hartatzen dituen pertsonen 48%k ez du etxe bizitzarik, eta 40%k ez du aukerarik bere kabuz dutxatzeko edo arropa garbitzeko. Joera ez da soilik errepikatzen, baizik eta indartu egiten da. Pandemiaren ondoren ohartarazten ari gara menu gehiago zerbitzatzeak ez duela esan nahi pertsona gehiago hartatzen ditugunik. 2024an 60 plaza mantendu genituen jantokian eta aurreko urtean bezala, gosari, bazkari eta afari kopurua ia berdina izan zen. Hala ere, 168 pertsona hartatu genituen, 7% gutxiago. Biltegian, adingabeak dituzten familiak joaten diren lekuan, argazkia are adierazgarriagoa da. 60 plaza berdinak, banatutako saski kopuru bera, baina 132 pertsona gutxiago hartatuta. 479 guztira. Dena dela, badirudi 2025ko itxierak balantza hori oraindik gehiago desorekatuko duela. Paris Hirusei bost bere zerbitzuaren duintasunarekin konprometitutako erakundea da. Hau da, ez dugu egonaldi mugarik ezartzen gure erabiltzaileentzat. Pertsona eta familia bakoitzaren egoerak ezartzen ditu epeak. Bitartean, beti edukiko dute Paris elikadura eta janzkera duina bermatzeko. Baina baita bizitza independienterako bidean laguntzeko ere. Hala ere, pobrezia estrukturalak gero eta zailago jartzen digu. Gaur egungo atzerritartasun legeak bazterketa egoerak sortzen jarraitzen du. Eta horren ondorioz, jende askok ezin du lan duina lortu, etxe bizitza egonkorrik izan, edo oinarrizko babes sozialiko zerbitzurik eskuratu. Arau horrek pertsona asko zokoratzen ditu legezko eta sozialki zehaztu gabeko egoeran. Prekaritatera kondenatuz eta gure gisako larrialdi baliabideen menpe bizitzera behartuz. Horregatik ezinbestekoa da eskubideetan oinarritutako migrazio politika exigitzen jarraitzea. Jatorri edo egoera administratiboa edo zein dela ere, pertsona guztien duintasuna eta eskubideak aitortuko dituena. Oraingoan, prentsaurreko hau egiteko aukeratu dugun espazioa ez da jantokia izan, sarrerako txokoa baizik, eta ez dugu ausaz aukeratu. Arrazoia, azaltzeko atzera bota behar dugu begirada. Aurtengo otsailetik apirilera bitartean, Paris Hirusei bosteko aurrez aurreko afariak eten genituen bizikidetza arazoak zirela eta. Gatazka horiei irtenbidea bilatzeak eta prebenitzeak gure sustrai komunitarioak sendatu ditu. Auzolanaren bidez eta matalazekin elkarlanean berritu den txoko hau lanketa horren ondorioa da. Erabiltzaile eta auzokideen parte hartzearekin, berdintasunez. Beste hainbat konturen artean, iraganean hormaren ondoan jarritako mailak eta aulkiak zeuden lekuan, orain, hementxe bertan, maila handi bat dago, inguruan bankuak dituena. Aldaketa xume hauek oso garrantzitsuak dira Paris Hirusei bostentzat. Esker modura, fanzine bat argitaratu dugu, hemen ikus dezakezuena, Musu sorkuntza estudioaren diseinu ederraren eskutik. Gure inguruan banatuko dugu, komunitateak guri emandakoa, guk komunitateari itzultzeko. Auzodefentsa kontzeptuaren pean, autodefentsa eta auzo uztartzen dituen ideia, Paris Hirusei bosteko komunitatearen kontakizun labur bat eta 3 elkarrizketa bikoitza bildu ditugu. Diskurtso zatitzaileen aurrean batasuna irudikatzeko. Esperientzia komunitario positibo honek irtenbide bat planteatzen digu 2008tik berezikik eskatzen gaituen zerbaiti dagokionez. Gure masa soziala eta horrek ekartzen dizkigun diru sarrerak mantentzen dugun arren, kontsumo produktuen eta energiaren garestitzea nabarmen handitu da azken 5 urteotan. KPIak 19% egin baitu gora. Ezin diegu gure kostu guztiei aurre egin, lehen genuen aurrekontu berarekin. Naiz eta laguntza ezin hobea jasotzen dugun partikular edo entitateen aldetik. Panaderia Arrasate, Paz de Ziganda ikastola, Jesuitas ikastetxea, Elikagaien bankua, Ziordi Running taldea, Arlegia Anaien arraindegia, NUP, Huertas Amigas, Irrintzi taldea, eta memorian aurki daitezken beste hainbesteri eskerrak ematen dizkiegu. Horregatik, abenduaren 10 aurrera kanpaina bat abiatuko dugu. Kuota libreak izango dituena helburu 375 bazkide lortzeko helburuarekin. Azken xedea behar duen orori elikadura eta janzkera duina
urteko 365 egunetan bermatzen jarraitzea izango da. Eta horregatik eskerrik asko amaitzeko hau posible egiten duzuen voluntario, emaile, bazkide eta laguntzaile guztiei. Indartxogo atera gara, ikusten genuelako genituela erroak auzoan, ez? Eta hemen bereziki San Lorenzo eta Santo Handia kaletako gurutze hontan, eta jendeak hor kokatzen gaitu, ez? 16 urteko ibilbidea eta gero, baina egia da askotan ez geundela igual behar bezain presente auzoko problematikak edo tratatzen ziren espazio horietan, ez? Orduan, askotan krisi batetik abiatuta lortzen dira nolabaiteko sendotzeak, ez? Eta kasu honetan horrela izan da. Krisi horretatik abiatuta erabaki genuen itxiera eta momentu horretan ekin genion auzolanari, ez? Auzoko beste eragile batzuekin, tartean azeta matalaz, baina baita ere aurretik genituen beste batzuk, ez? Sosarrazakeria edo bestelako batzuk, ez? Lantxotegi eta ez bakarrik auzoan bertan, baizik eta inguruan ere bai, ez? Orduan, ikusi dugu lehenago genituen sare batzuk, Nafarroako bazterkeria eta pobreziaren aurkako sarea, jarraitu dugula hor, baina baita ere auzoan bertan erroak sendotu ditugula, ez? Eta horren erakusle da, hemen bertatik egin dugula prentsaurreko hau simbolikoa da eta igual xumea irudi liteke, ez, kanpotik ikusita, baina garrantzia dauka eta gurentzako simbolismoa ere garrantzitsua da, ez? Hemen mai inguru moduko bat kokatu dugu lehenago mai eta aulki solteak zeuden tokian, eta hori bada auzoarekin egin dugun zerbaiten erakusle, ez? Zen hau ere eraiki dugu auzoarekin batera, lanketa bat eginez matalazekin eta Paris 365 erabiltzaileen bidez, voluntarioen bidez. Orduan, zentzu horretan, ikusi dugu zabaltzen ari ziren zurrumurru asko gelditu egin direla, jende askok eskertzen digula egiten dugun lana, ez? Eta igual momentu jakin batean kritika ugari egon dira, orain egia da badaudela, ez? Eta diskurtso horiek existitzen dira gure gizartean, baina ziurrenik lanketa honek lagundu du hori nolabait frenatzera, ez? Egin batean. Eta, esan duan bezala, ez, abenduaren 10-etik aurrera, jarraituko dugu, insistituko dugu honekin, ez, prestatu dugun kanpainarekin, zen egia kanpainak helburu zehatz bat duela, 375 bazkide gehiago lortzea, baina helburu horretatik haratago sentsibilizazio kanpaina bat ere bada, eta hau berriro ere azpimarratuko dugu, ez, eta egongo da materiala zentzu horretan, ez, bai bideoak, elkarrizketak, hemen daukagun aldizkari moduko hau, eta, horren zabalpenari ekingo diogu baita ere urte hontan egin dugun lanketa horrek horretan sakontzeko edo. Momentu hontan gure biltegiko apalak nahiko hutsik daude, esan genezake inoiz baino hutsago daudela, eta horregatik aprobetxatu nahi genuen baita ere prentsaurreko hau, ez, hori helarazteko gizarteari behar ditugula dohaintzak, eta egin behar ditugun kanpaina honetaz aparte, horregatik ere atzeratu dugu. Momentu hontan, datozen asteotan bai ala bai behar duguna, direla dohaintzak, batez ere gure despentsarako, zen hortik familia asko jasotzen dute astero elikagai saski bat, oinarrizko elikagai saskia, eta momentu hontan ezin dugu kontsideratu eman dezakegun saskia oinarrizko horretara heltzen denik, ez? Eta guk beti maigaineratzen dugu duintasunaren garrantzia, eta horregatik, benetan saski duin bat emateko, momentu hontan behar ditugu apaloiek bete, ez? Hau, geroz eta gehiago ikusten ari garen joera bat da, geroz eta dohaintza gutxiago ditugu, egoera ekonomikoaren gatik, eta egoera ekonomiko horregatik ere bai, geroz eta behar gehiago daukate gure erabiltzaileek. Orduan, horregatik epe luzerako beharko ditugu bazkide gehiago, oreka mantentzeko, eta momentu hontan dohaintza gehiago apalak betetzeko.